Herri isilean, Koldo Mitxelenako ganbaran sartu eta argazki sorta ederrarekin egin dugu topo, guztiak zuri beltzean. Jon Kazenabek bere niaren bila egin duen bidaia baten emaitza. Donostian sortutako argazkilariak bere abizenari jarraiki burutu duen lana. Non eta iparraldean. Proiektu handiago baten baitan kokatzen den lana, Galerna izeneko proiektuan. Galernarena erabiltzen detere jakiteko ni zein nahi zen, eta nondikan natorren, eta ze lekuan bizi nahi zen, eta gure herria zer dan. Nik gai hauetaz hitz egiten dut beti, baino kasu honetan filtro bat jarri nion, ez, nire abizenarena. Eta kontutan hartu behar da, enkargua dela. Eskertu behar da asko, bai Getxo Foto, bai Euskal Kultura Erakundeari, ze eman diate aukeran eri askatasun osoz egiteko lan hau. Eta hori normalian ez da ikusten, Ordon, ni askatasun hori erabiliz, egiten detena da, aintzinako Kazenabe horiek egin zuten bidaia berreraiki. Hau da, Kazenabe abizena Gaskoia da. Bearnotik ateazian. Eta ni ere, hori, rekorrido berdina egin dut, Bearnotik itsasora edo Donostira. Karo, Bearnotik itsasora, zer dago, iparraldeko 3 probintziak, eta handikan ibili nintzen ni 3 edo 4 hilabete argazkiak egiten. Iparraldea, bai, kolore asko daka, batez ere horlegia, iparraldeak. Baina ni hemenenago iparraldeari buruz hitz egiten, ni nitaz ari naiz. Eta ikusten den guztia nire filtrotik pasatzen dut. Hau da, hau ez da iparraldea. Hau ni naiz, hau Jon Kazenabe da. Nik ez dut olako argazkilaritza objektiboa egiten. Ni nago. Eta nire beldurrak daude hemen, eta nire emozioak, eta nire momentu alaiak, eta nire momentu magikoak. Orduan jendea erabiltzen dut, nik barruan ditudan gauz guzti horiek, edo horietaz hitz egiteko. Eta bai, mendiak daude, pertsonak daude, niretzat, pertsonak eta mendiak, edo pertsonak eta zuhaitzak berdina dira. Ze pertsonari gabe ez dago zuhaitzik. Eta zuhaitzik gabe pertsonari diferentzia izango litzateke. Hau da, iparralden, Nafarroan, irati harana daukate, beraiek euskaldunak dialako, eta naturalarekin erlazio berezi bat dakatelako. Ez dute deusestu patrimonio hori, mantendu egin dute. Eta hori asko esan nahi du jendeari buruz, hau da. Beste leku batzutan, beraien ingurumena izorratzen dute, hori, segitu. Guk dakigun maitasuna, gure herriarekiko, ez dakete beste zenbait lekutan. Orduan, gu egiten dugu gure paisaia, baina gure paisaiak ere guri egiten gaitu. Inportza zaitena bidea da. Konklusioa hemen dago. Azkenean argazkilaria naiz eta argazkiak egite ditut. Baina nik ez ditut zango zein dan nire konklusioa, ze hasi nitzanean zalantzak nitun eta bukatzerakoan igual zalantza gehiokin atean izan dikan. Baina argazkilaritza irekia gustatzen zait niri, irudi irekiak, galderak egitea. Eta jendeak argazkiak ikusten ditunean, pentsatzea, ze arraioz aida tipo hitz egiten. Zertaz aida, zer esan nahi dit. Zergatik aukeratu du argazki hau. Zergatik ardiak edo frontoia edo deia, itxasua, zergatik, zer esan nahi dit.
Hori gustatzen zait nahi, eta nik bideari ematen diot garrantzia ez argazkiei. Petersenek esaten zuen, hori. Me interesan los encuentros, no las fotografías. Ba hori da. Zuk bizi izan dezun guztia da garrantzitsua. Da gero, argazkiak dijoazte. Baina bidea da garrantzia dakana. Argazkilaritzarekin hasi nintzenean, inspirazioa beste argazkilariekin lotzen duzu, ez? Zure idoloak badituzu. Baina nik usten dut argazkilaritzan benetazko evoluzio bat izateko pinturara jo behar dezula. Orduan horrekin hasi nintzenean, Pradora jo nintzenean, gogoratzen naiz Goya eta Velázquez eta oik ikusi nituenean. Eta liluratua gaiatu nintzen, ze horiek dira lehenengo argazkilariak. Goiak egin zuen dokumentazio lana izugarria da. Eta berak erabiltzen zituen konposizioak eta argien eta itzalen erabilpena ere argazkilaritza hutsa da. Caravaggio adibidez. Ez teknika aldetik, baino bere Ama Birjinak eta margotzeko prostitutak erabiltzen zituen. Eta San Andres eta oik ere, kaleko hiltzaileak eta alkoholikoak eta beren kuadrontzako oso argazkilaritza, oso pintura soziala egiten zuen. Eta hori nik uste dut interesantea dela, eta nire argazkitan ere bilatu behar detena koherentzia hori, ez? Guk zer gea, margolariak, argazkilariak argiarekin margotzen du. Beraz, margolariak izan behar dira lehenengo inspirazioa, klasikoak, beraiek erakutsi behar digute hori nola erabiltzen den argia eta nola erabiltzen den koloreak edo nire kasuan tonuak. Sala hau izugarria da. Nik beti esaten dut egia ez dala existitzen. Baina hori egi hutsa da. Sala hau berezia da. Estrukturangatik eta hiru paret hauengatik txuriz margotuta gaina. Ze grisez zeuden leheno, baina nik esan nun txuriz behar nituala. Zergatik, hori paret txuri batean argazki bat jartzen dezunean, orduan kontuatzen zea egin dezun lana balio duen ala ez. Eta hemen ez dago inongo jokorik, hau da, hiru pareta hauek ditugu, eta horrekin jolastu behar dugu, eta jolasa frontoian bezala, hiru paret horiek, ez? Minimalista oso, baino han jolastia ere ez da erreza, eta bere legeak baitu, eta hemen berdina gertatzen da. Argazki egin jolastea paret txuri hauetan ez da erreza, baina azkenian montatu dugu olako istorio bat. Ez dago argazki berezirik gure herrian bezala, nahiko apalak eta humilak denok berdin, argazki erakusketa honetan ere bai. Denak osaltzen dute olako ipui bat, nire barruko ipuia, edo bidai oniriko bat gure herritikan. Ez dakit nahiko guztuak gehatu naiz. Nik sartzerakoan ikusten duten irudiarekin oso gustora.